kaleetan herri oso bat dago gaur, eta hain zuzen askatasuna atzen puntekin ikutzen ari den herri oso bat, eta hori izugarria da lehenik eta lehen bizitzeko, eta berri bigarrenik euskaldun bezala ba, inbiria haundiarekin ikusten dugu, ez? Nahiko genuke hori guztia akullua izatea euskaldun guztientzako Euskal Herrian atalek eta laizterren gehiengo sozial eta politikoaren eskutik eskatasunaren aldeko gure bide propioa osatzeko eta Katalunian bezala independentzia alik eta laizterren lortu ahal izateko.